Arratsaldeon guztioi, eta ongi etorri popcornera. Gaur, ez dugu normalean bezalako lehiaketarik egingo. Hemen, ezagutza bakarrik ez da garrantzitsua. Intuizioa, memeak eta ausardia pizka bat ere bai. 3 froga izango ditugu, eta bakoitzak bere estiloa du. Lehenengo froga, zelebritien begirada. Begiak ikusiko dituzue, eta norden asmatu behar duzue. Ez da guztiz erraza, baina begirada batek askotan asko esaten du. Orduan, bigarren frogarekin goaz. Nork esan zuen. Esaldi famatuak, meme girokoak, batzuetan klasikoak eta batzuetan esain klasikoak. Nor esan duen asmatu behar duzue. Eta azkenengo froga, asmatu celebritia. Hemen den argiago dago, baina puntu gehiago lortzeko pista ezberdinak izango dira. Baina kontuz, ez da lehiaketa normala. Eliminazio progresiboa dugu, ona hemen araguak. Lehenengo 2 frogetan, bikoteak lehiatuko zarete, baina azken frogan puntu gehien lortu dituen taldea banatu egingo da eta bion arteko lehiaketa izango da azken froga hau. Froga honetan, puntu gehien lortzen duen pertsona izango da irabazlea. Prest? Lehenengo froga, zelebritien begirada. Pantailan ikusiko dituzuen begiak kontuan izan. Begiradak askotan dena esaten duelako. Lehenengo bikotea. Bueno, aurkeztu pizka bat zuen burua. Adibidez zuek biok. Iz. Abat zainuko ikasleak. Vale, eta beste bikotea. Ni aldatzen naiz. Eta ni Maider naiz. Bigarren RPako ikasleak. Hori da. Perfecto. Dinamika, lehenengo jolasaren dinamika ulertu duzue, ez? Eta galderarik ezago, ez? Vale. Ba, goaz aurrera. Lehenengo begiak. Nahi duzue adosketa batekin erabaki norazten den, arri horriar. Arri horriar. Venga, aldatz. Dale. Arri horria. Vale. Eta. Vale. Vale, venga, super. Esaten dut? Venga, bai, Bai. esan. Auron. Play. Auron Play. Qué buena. Correcto. Ondo dago. Qué buena aldatz. Oso ondo. Orduan, orain beste bikotea. Bad Bunny. Bad Bunny, oso azkar, oso ondo. Bai. Urrengoa. Dugu. Batzian. Bat ja, oso ondo ezagutzen duzu aldatz, bai, bai. Oso ondo. Aimar eta Ariane. Urrengo begiak. Belen Esteban. Belen Esteban, ez duzu pentsatzen, Oso ondo, bai, Belen Esteban. Urrengoa. Maider eta Aldatz, Aldatz eta Maider. Beyoncé. Beyoncé, oso ondo, bai. Futbolista, tío. Ia. Ai, ja, bakizin dan. Bai. Brad Pitt, Bai. Oso ondo, bai. Brad Pitt. A tope, Urrengoa. Hau pizka zailagoa da. Nicole, no? ¿Qué me estás contando? A ver, ¿abeslaria? Ok, Neska. Bai, eso fijo, Neska. Nicki Nicole, es. Nicki Nicole dauka más de sapo, yo creo. No. Nicki De Nicole sapo, sí. Abeslaria, pero no sé quién. Vale. Buah. Zuek badakizue? Bai, uste Buah. bai. Uste. Bueno, ez dakiko. Buah, pues ni idea, Venga, pues esa. Nicki Nicole. Nicki Nicole. Que va, tío. Orduan rebote, beste bikotaren txat. Ez que espera. Bueno, espera. A ver, esan duzue lehen bazenekietela. Carlota Marañón. Carlota Marañón, oso ona, bai. Encima... Eta orduan orain rebote izan denez, orain hasten zarete zuek biok berriro. Karol G. Karol G. Bai. Oso ondo, bai. Joder, oso azkar, Hemen badirudi norbait ikasi egin duela, Urrengoa. Aldatz eta Maider. Noren begiak dira hauek. Hostia. Kiko Matamoros.
Kiko Matamoros. Kiko Matamoros, que va, que va. ¿Es? Es. Rebote, beste bikotaren chat. Joder. Buah. Es que me suena algo. Dani Alves. Dani Alves. Ez, baina bere tokaioa da, zezen Dani Martín. Ah, joder. Medio punto. Medio punto, bueno. Orduan urrengoa, orain zuek biok berriro hasten zarete. Vale. Ay. El Rubius. Pero... Zela zure txanda. Bueno, ba... Aimar eta Ariane. Bai, no? Emilia Mernes. Emilia Mernes. Baina es que hau da super erresa. O sea, que Bueno, una bueno. sin brillitos. Bueno. ¿Os habéis colado? Vale, Super vale. bai. Harry Eta Styles. orduan, hau da azkena. Harry Styles. Harry Styles, oso ondo, bai. Vale, ba, perfecto, orain errealizaziotik esan behar diate zenbat puntu egin dituzuen. Eta... Ariane eta Aimar... Laurogei puntu. Ez egin txalos, irurogei dira. Irurogei puntu eta... Aldatx eta Maider... Berrogeita hamar puntu. Bueno. Empate, bueno, Empate. más o menos. Casi. Que va empatado. Ah, vale. Orduan, hasi berri gaude programarekin, oraindik gauza asko aldatu aldira, horregaitik guazen bigarren frogarekin. Bigarren froga, nork izan zuen? Esaldi famatuak, polemikoak eta batzuetan benetan divertigarriak. Kontua da, lasai, barre egin dezakezue, baina asmatu behar duzue. Astera goaz. Orduan, norzi joan irabazten? Haiek. Vale, orduan Aldatx eta Maider hasiko zarete erantzuten. Vale. Vale. Eta urrengo esaldia da. Esto es la República Bananera. Nor esan zuen hau. Frank Cuesta edo Ayuso. Hombre, pues... espero que Frank Cuesta, ¿eh? Frank Cuesta. Espero. Frank Cuesta ondo dago. Beste bikotea. Tengo los síntomas de un adicto y mi droga es la productividad. Marina Yers edo Llados. Hostia. Bi Bai. pertsona oso maitatuak. Nik esango nuke Llados. Llados ez da erantzun zuzena, Marina Yers esan zuen. Urrengoa. Aldatx, hau uste dut asmatuko duzula. Vale. Hasta pronto, gánster, nos vemos en el infierno. Gabriel Rufián. Oso ondo. Oso ondo, El aldaz. Rufi. El Rufi. Urrengoa. Bonjour, my friend. Pedro Sánchez edo David Bisbal. Aimar eta Ariane. Bonjour, madre. Nor esan zuen esaldi hau. Bonjour, my friend. Pedro Sánchez tendría que controlar un poquito de idiomas. Idiomas, querida. David Bisbal. David Bisbal ez da erantzun zuzena, Pedro Sánchez esan zuen. Urrengoa, Aldatx eta Maider. Vale. He hecho el ridículo tantas veces que ya es mi zona de confort. David Broncano edo Santiago Segura. Uf. Hau zaila, eh? Que ikusten duzu revuelta. Ya, baina, no sé, es que me la espero de cualquiera de los dos, segia esan, esaldi hau. Segurazki biak esan dutela, eh? Ja. A ber, igual, Santiago Segura zaharragoa da, orduan dakar, esperientzia gehiago Ja, jakiteko ridikuloa egin dabela edo ridikuloa gehiagotan egin ahal izan dau. Baina, es que Broncano, no sé. Venga, va. Bata edo bestea. Venga, Santiago Segura. Santiago Segura. Santiago Segura ez. Ai, Argumentazio ona, Maider, baina esertarako balio izan du. eskerrik asko. Antes quería cambiar el mundo, ahora quiero que me dejen tranquilo. Santiago Segura edo Diógenes. Santiago Segura. Santiago Segura, bai. Urrengoa. Si no te critican es que no estás haciendo nada. Ayuso edo Ibai Llanos. Hostia,
A ver, es que a Yusori le gusta mucho que la critiquen para que hablen de ella, ¿no? Baina... Nik uste dute Ibai dela. Nik uste dut baietz. Ibai Llanos. Venga, Ibai Llanos erantzun zuzena da. venga, eso ondo aldatz. Hurrengoa, el amor me dio cadenas y yo las llamé fortuna. Anuel AA brr, edo góngora. El amor me dio cadenas y yo las llamé Sí, suena muy fortuna. brr, ¿no? Frase profunda. Pero es profundo. Txatxeko. Yo creo Anuel. Anuel AA brr. Ez, da erantzuzena góngora esan zuen. Zuen azkena, Maider eta Aldatz. Me pierdo en tus ojos y olvido quién soy. Maluma edo Miguel de Unamuno. Me pierdo en tus ojos y olvido quién soy. A ver, Miguel de Unamuno, no sé yo si era tan romántico, ya san. O sea, Hombre, Maluma. Maluma, bueno, vaya, Maluma. tiene su toque. Maluma. No, intento de... Unamuno yo. Unamuno baietz? Bai. Bai? Vale, venga, Unamuno. Unamuno. Miguel de Unamuno. Unamuno ez da erantzun zuzena, Maluma da. Eta azkena, ronda honetakoa, el éxito no te cambia, te revela. Alejandro Sanz edo Mr. Llados. Duro, Duro. Alejandro Sanz edo Llados. El éxito no te cambia, te revela. Los Llados. Llados ez Alejandro Sanz esan zuen. Eta honekin bukatzen dugu bigarren froga. Lehenengo taldeak esan behar diate zenbat puntu. Ia pinganillotik esaten badiaten. Maider 80 eta Maider eta Aldatz 80 eta Ariane eta Aimar 70. Orduan Maider eta Aldatz irabazi duzue. Mi esker Aldatz eta Ariane tortxagaitik. Oso ondo aldatz. María Maldad. Ostia, barkatu. Aimar eta Ariane. Tortxagaitik, utzi alduzue platoa. Eta orduan, orain urrengo... Ez, barkatu, orain iragarkiekin pasatuko gara. Eta iragarkien ostean, hirugarren froga. Así que, 7 minutu barru. Keep on running around. With other women in town. I've had enough of these games. With other women in town.
Bueno, eta programa bukatzeko pasatuko gara azkenengo frogarekin, non pasatu zarete bikote bat izateatik, orain etxaiak izatera. Eta orduan bata bestearen aurka egin behar duzue, lehenengo postua lortzeko. Bale? Orduan orain dinamika erresa da, asmatu behar duzue pertsonai famatua, zenbait pistekin. Zenbat eta pista gutxiago eman, zenbat eta puntu gehiago lortuko dituzue. Orduan, hasiko gara lehenengoko famatuarekin, nora hasi nahi du? Venga, bani. Bale, ba, Maider, lehenengo pista. Hollywoodeko aktore oso ezaguna da. Eta orain, esan behar dutzu dia pertsona bat edo pista Bai, gehiago eskatu? ez. Pertsona. Hollywoodeko aktore oso ezaguna da. Angelina Jolie. Angelina Jolie ez da erantzun zuzena, orduan aldatz Hollywoodeko aktore oso ezaguna da, nor uste duzu izan aldela? Brad Pitt. Brad Pitt ez da Brad Pitt. Orduan orain bigarren pista aterako da, eta bigarren pista munduko pertsona guapoenetarikoa da. Edo famatua bere atraktiboa gaitik. Famatua bere atraktiboagatik. Buah. George Clooney. Ez da George Clooney, aldatz. Chris Pratt. ¿Cómo? Chris Pratt. Ez da Chris Pratt. Eta hirugarren pista, píntame como una de tus chicas francesas, bere pelikula bateko esaldi bat da. Hau da azkenengo pista, orduan Maider ez baldin baduzu asmatzen orain. Como una de tus hijas. Venga, ba. Orain egia esan da, puntu gitxi lortu dituzu. Ez dakit, Leonardo DiCaprio. Leonardo DiCaprio erantzun zuzena da, orduan Maiderrentzat puntu hauek. Eta orduan pasatuko gara orain, bigarren famatuarekin, aldatz. Hasten zara zu. Abeslari Espainiar ospetsua da. Hori da lehenengo pista. David Bisbal. David Bisbal, ez. Maider, abeslari Espainiar ospetsu bat. Rosalía. Rosalía erantzun zuzena da. Eta lehenengoan asmatu duen Maider, uste dut orain puntu asko irazi dituela, orduan aldatz, haik apretar. Baina, azten zara zu orain erantzuten, Maider, eta lehenengo pista, realitietan famatua da. Kim Kardashian. Ez da Kim Kardashian, aldatz. Reality tan. Uste dut, hau Maider eramango duela, ez baldin baduzu orain asmatu. Falete. Falete! Ez da la falete. Ez da la falete. Orduan bigarren pista, Maider, Benidormekoa da. Ilenia. Efectivamente, aldaz, Maider asmatu du eta puntu asko uste dut ateratzen dizkizula. Así que orain bai edo bai asmatu behar duzu. Eta hau da pista aldatz, uste dut asmatu alduzula, Hau da pista. Errege familiakoa da gaur egun. Ez daude opzio asko, así que da un poco 50-50. Juankar. ¿Cómo? Juankar. Juankar. Ez da Juankar, Maider. Victoria Federica. Ez da ere Victoria Federica eta bigarren pistarekin pasatuko dugu. Akademia Militar Orokorrean dago. Princesa. Gaurko princesa Leonor. Leonor Princesa eta erantzun zuzena da. Badirudi aldatz, arrapatuak zaituela. Oso ondo aldatz. Eta orain, hirugarren, azkenengo galderarekin pasatuko dugu. Uste dut Maider doala irabazten, así que... Venga, ba. Hau da lehenengo pista, poparen erregea izan zen. Michael Jackson. Eta, efectivamente, Maider asmatu du berriro lehenengoan, nahiko erreza zen. Eta honekin bukatu egin dugu, realizaziotik esan behar diate zenbat puntu, baina uste dut Maider asko. Asko. Gutxi. Zu gutxi. I a ber... Maider 260 eta aldatz 50. Barkatu. Orduan, oso ondo egon da, mi esker etortxagaitik. Oso ondo aldatz. Eta, bueno, hori, gero premioa ematen dizute.
El cheque. El cheque, bai, El bai. cheque. Vale. Zenbat? Zenbat? Ja, kuriositates. Kuriositates, un vale para Tartanga. Ah. Matrícula gratis. Vale. Matrícula gratis. Así que, hori, mi esker etortze gaitik eta ikuste gaitik.